Orokorrean talde bat irudikatzerako orduan, eta taldearekin esan nahi dut, abez, Los Vengadores, ez? Talde bat osatzen dute. Ba, hoietan emakume bat sartzen da, kasu honetan, Scarlett Johansson, emakumearena egiteko. Eta subtrama erromantiko horiek garatu ahal izateko. Bai? Terminatorren azkena, Los Cuatro Fantásticos, Guardianes de la Galaxia, Star Treken azkena, bueno, beste bat klasikoa, bakarrik Peggy hori edo Peggy zen genero femeninoaren representantea, bueno, beste hainbat, hainbeste daude. Eta hemen galdetu daitekena edo pentsatu daitekena da baldago kontrako eredurik, hau da, talde bat errepresentatzerako orduan danak neskak izatea bat izan ezik gizona edo mutila dena. Ba, bueno, hau ikasgeletan hau aurkeztu dut, hau azaldu dut pixka bat, eta bueno, ikasleek asko dakite eta kultura handia daukat ikusentzunezkoetan, eta uste dut behin esan didatela serie bat bazegoela horrela. Detektiben ez dakiz zer, aztu egin zait. Baina, bueno, ikasgela desentetan ibili naiz, eta behin baino gehiagotan esan didate bakarrik hori. Ez dut besterik topatu. Talde bat, talde representazio bat, danak neskak bat izan ezik gizona.